Ongi etorri guztioi, euskal presoei begira hasiko gara gaurkoan, gaixo dagoen Gotzon Telleria presoa askatzeko eskatu dute sindikatuek, 78 urte ditu Telleriak eta gaixotasun sendaezin bat du. Zabaiako espetxean dago preso. Gipuzkoako auzitegiko epaiaren aurrean deklaratu du Amaia Zabarte realzaleak. Zabartek 10 minutuz deklaratu du hasierako bertsioari eutsita, datozen auzi saioetan lekukoek deklaratu beharko dute. Momentuz ez dago ertzainek inputatuta. Gasteizen korda espazioa kaleratze arriskuan dago, zarra-zarro, herri zoma eta auzoan bizi mugimenduek jakinarazi dutenez udalak eraman nahi du aurrera kaleratzea. Bigarrenez, pantaialdia antolatu du Pantaiak Euskaraz mugimenduak. Euskarazko ikus-entzunezkoen kontsumoa sustatzea da egitasmoaren helburua. Euskaraldiaren aurretik egingo da maiatzaren 6-tik 15 bitarte. Euskara hizpide hartuta Jaldi Adi dokumentalaren berri eman digute Ander Iriarte dokumentalaren zuzendariak eta Ane Elordi korrikaren koordinatzaileak. Filmaren bitartez euskararen iragana, oraina eta etorkizunari buruz hausnartu nahi dute. Adi esandakoi. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian korrikari emango diogu espazioa, 4 hamarkadatik gorako bilbidearen ostean, euskararen aldeko ekimenaren inguruko dokumentala egingo da, korrika jalgiadi, eta honi buruz hitz egiteko Amekoko platoan dauzkagu Ander Iriarte dokumentalaren zuzendaria eta Ane Elordi korrikako koordinatzailea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hasteko konta iguzuen nola sortzen den dokumentala egitearen ideia? Nire partetikan, nik azken aldian egin ditudan dokumental gehienak pizten duena da nik horren inguruan gehiago jakin nahi izatea, ez? Bai torturaren ingurukoa edo bere garaian gatazkaren inguruko egin dituenak. Eta, nik uste dute euskaltzale guztiak nabaitu dugula oraintxe bertan egoera muga batean gaudela eta 3. pizkunde bat behar dugula. Eta orduan ere buruari galdetu izan diot zein da benetan oraingo egoera, ez? Ni adibidez arnasgune batekoa naiz eta sensazio batzu ditut, baina gero hasten zarenean jenderekin hitz egiten, beti ez da zuk uste duzun bezala. Topatu nintzen bidearen ere Jurre Basoren tesiarekin eta hasi nintzen begiratzen zenbat gauza zeuden, ez? Eta konturatu nintzen oso gaidensoa izango zala, jende asko elkarrizketatu beharko genuela, kontu asko zeudelako erdigunean, eta 2 orduko dokumental bat egiten bali manuen, bakarrik adituak euskerari buruz hitz egiten, jendiak lo hartuko zuela. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen, zer dago euskaltzale guztiak pizten gaituena, ez, bihotza galgal jartzen gaituena eta batzen gaituena. Eta hor, korrika etorri zitzaidan burura, eta esan nuen, bai. Orduan, korrikakoekin hitz egitea noa eta elkarrekin ateratzen dugun. Hau horrela. Eta nola plantatzen dezute proiektua, ez da, zein lan talde dago guztionen atzean? Proiektua bada luzera begirako proiektu bat. 23. korrika bukatu zanean, Ander hurbildu zen guregana, eta ohikoa dan bezala azken edizioetan korrikak ikusentzunezko bat egin dau izan mezua zabaltzeko, omenduaren gainean edo beste gairen bat jorratuta. Eta orduan egoki ikusi gendune bere proposamena eta bada orain grabatzen hasi, urrengo korrika bera ere grabatu eta erronka 2027an estrainatzea da. Orduan hor, Birokutan alde batetik, AEK korrika beste batetik, baina argi dugu euskaltzale eta euskalgintza osoaren beharra ere badugula aurrera ateratzeko. Eta zer da bertan dokumentalen islatu nahi dezuten kontzeptu edo gai nagusia? Nik esan dudan bezala, ikutu nahi ditugu euskeraren erronka guztiak, ez? Atxikimentua, migrazioa, hiru lurraldeen egoera nola dagoen, legalki, nora joan gaitezen, gaitasunak, nondik gatozen ere bai, ulertu, usteak eta susmoak, eta guzti horren erdian badago korrika. Formalki galdetzen badiazu nola izango den,
Nik badaukate zerbait korrikarekin, baten korrika sendanean, mundu guztia gaude korrika begira, joaten zara taberna batean, eta hor dago telebista begira, beste salkilekoarekin, eta oheratzen zarenean pentsatzen duzu, orain badago norbait korrika, esmatzen zara, eta orain badago beste norbait korrika. Orduan dokumentalak alde batetikan hori ikusiko du. 2 ordu irauntzen balin badu, korrika denbora guztian aurrera egiten eta korrikaren hito handiak hartuko dute pantalla. Baina hori ikuspuntutik galdu gabe, joango gara ere batera atzera egingo dugu ikusteko korrika barrutikan, nola diren bilera horiek, nola hartzen diren erabakiak, zergaitikan erabakitzen den kanta honela egitea, edo zergaitikan den lema horrela, edo zergaitikan herri honetatik hasi eta ez beste honetatik, eta joango gara pixkat tripak ezagutzen. Eta aldi berean baita ere, adituen bitartez esan ditudan gai guzti hauek jorratzen. Proiektu hau finantzatzeko crowdfunding edo dirubilketa kanpaina bat jarri duzuen martxan, zergatik aukeratu zute dirua lortzeko modu hau? Hau momentu honetan jalgiadi kanpaina abian da eta bada crowdfunding kanpaina bat, baina ez da izango dirua lortzeko modu bakarra. Gero aurrerantzean, beste arlo batzuk ikutzea ere bada, diru laguntzak, udalak, instituzioak, eta esan dugu moduan proiektu luze bat da, eta erronka handia da, orduan danon laguntza beharrezkoa da. Momentu honetan crowdfunding kanpaina abiatu dugu, uste dugulako, bada modu bat diru bilketa egiteko, baina aldi berean egitasmoaren partaide ere bilakatzeko izan norbanako talde, lagun talde, elkarte, zein beste motatako multzo batzuk. Kanpaina pasaden martxoaren 17an jarri zen martxan, apirilaren 25 arte iraungo du, eta dagoeneko, datua ikusi edan azkeneko aldian, diru aurreikustako gutxineko kopuru horren bi herenak edo bildu dituzu, ezakize balorazio egiten dezuten horren inguruan? Bai, guk nahiko genuke, ideala 88.000 eurokoa da, orduan gure asmoa eta erronka bada bertara heltzea, espero dugu hemendik aurrera bizkortzea diru bilketa hori eta ahalik eta zifra onena lortzea. Eta behin finantzazioa lortuta, zein da plangintza, grabazio, plangintza, egutegi bat ez dakit plantatu da zuten? Aipatu duzute 2027an argitaratzea edo dala erronka, baina ez dakit gainerako datak. Bai, nik uste dut filmaketa ja hasi da, gero izango da, argi dagoen bezala, korriken izango da momenturik filmaketako momenturik gogorrena, baina baita ere mankorrena, eta ostean jarraian egingo ditugu elkarrizketak. Ondoren tokatuko da montatzea, kupida pixka daukat montatzailez, amaiaz, izango dituelako ehundaka ordu errepasatu behar, bai entrevista, bai korrikaren historian, bai grabatuko dugunan, ez. Eta noiz estreinatu, badugu jomugetako bat zinemaldia litzateke, zinemaldiaren ostean zinemetara joan gaitezkelako, eta hortik herrietara, eta nolabait ibilbide hori bukatu, 25. korrikan, ez, eta aportazio bat eman ere, euskeraren egoerari eta oraintxe bertan herrietara eramateko bai korrikaren ezagutzen, baina baita ere eztabaida guztia. Dokumentala aipatzen duzue euskal komunitateari zuzenduta dagoela, baina komunitate horren barren ez dute sartzen euskaraz hitz egiten dugun orok, horaz crowdfunding kanpainan azaltzen duzunen arabera, baizik eta euskara maite duen edonork parte har dezakela aipatzen duzute. Bai, argi dago euskarak aurrera egiteko, euskaldunak beharko ditugula, baina gure ganatu beharko ditugu ere euskaraz ez dakiten horiek. Orduan, euskaltzale izan, baina hizkuntza gaitasunean hobetzeko autua egiten dutenak ere, guzti horrek osatzen dabe korrika, eta beraz dokumentalean ere parte hartzeko gonbita egiten dugu. Horrekin lotutare gainera zeurenak iten dituzue honintzen baitaren hitzak, esaten dutenak euskera ez dela altxor bat, gure hizkuntza dela, ze altxorrak kofre batean sartuta daude eta euskera erabili beharko genuken erreminta bat dela aipatzen zute. Hori da, aekatik behin da berriro azpimarratu nahi dugu euskaraz eroso bizitzeko guneak behar ditugula, eta bizi hori erabilerak ematen dio, eta ez altxor batek gorde eta mantentzea. Euskarak bestalde azken garaian hainbat oztopo judizialekin egin du topo, alde batetik lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunari dagokionez epaitegiek hartu dituzten erabakiak, bestalde datorren apirilaren 11an Euskal Herrian euskarazeko bi kide Intzagurrutxaga eta Gorka Torre epaituko dituzte Baionan protesta bategatik. Euskaren aurkako oldarraldi judiziala bizitzen ari gara egun?
Bai, egun bizitzen ari gara, baina aspalditik datorren kontua da, ez? Badirudi azken hilabeteetan bolo-bolo da bilen gaia dela, gehiago direla erasoak, baina kontuan izan behar dugu hiru administrazioetan egoera ez dela bera, ez? EAEn, Nafarroan zein Ipar Euskal Herrian. Eta guretik begiratuta egia da gaur egun erasoak gehiago direla, baina Nafarroan oraindik ofizialtasunaren aldeko borrokan ari dira, eta zer esan Ipar Euskal Herrian bizi dugun egoeraz, ez? Beraz, gaur egun bada fenomeno bat lehen lerroa hartzen ari dana eta saiatuko garena horrela izan daiten, salaketen bidez, eta nik uste dut lortzen ari garela, ikustea besterik ez dago, igandeko manifestaldian ere Baionan jendea bildu zela babes adierazteko Euskal Herrian euskarazeko kideei, orduan erasoak argi daude badaudela, baina erantzuna ere ematen ari da. Ez dakit Ander honen inguruan iritzei bat eduzun? Bai, argi dago Euskal Herrian askotan hitz egiten dugula elebitasunaz, ez? Baina batzuk zeharo elebitu gara, ez? Euskera eta erdera bat dakigu, eta beste parte bat ez da elebitu. Eta horrek egiten du guk nahi dugunean ezin autu hartua izatea gure hizkuntzan zein egin. Kontua da azkeneko urteetan irabazi ditugula eremu batzuk, eta batzuek privilegio hori ikutua sentitu dute, ez? Esaten dutenean, utzi nazazute gazteleraz edo frantsesez bizitzen aske, ez nazazue euskara inposatu, horre trampa bat egiten ari dira. Zergatik zuk balin badakizu euskera eta erdera, aukeratu dezakezu euskeraz ala erderaz egin. Ordea, iritsi da momentu bat, non ez dakienak dirudi dela jakin behar ez duena. Eta horretan, nik ezin diot berari euskeraz egin, berak nahi eta ez inposatzen didalako erdera. Eta honi buelta eman diote kontzeptu horrekin. Eta, egungo egoeran lortu dute epaitegietara joatea. Eta nik ustez horrek reakzio bat izan du eta orain erreakzio bat izaten ari gara, ez? Azkenean privilegio kontua da eta feminismotik asko ikasi beharko genuke hor, ez? Feminismoak ere privilegiozko lekuak irabazten hasi danean, egon da ere reakzio bat. Zorionez, nik uste dut kontu horrekin lortu dugula kontestu sozial bat, feminismoak denei egiten gaituela hobe eta feminismoak egiten gaituela leku horiek irabaztea eta euskararekin berdina izan beharko litzatekeela uste dut. Korrikaren inguruan galdera batzuk egingo dizkizut orain. Urrengo edizioa datorren urtean izango da, 2026an, 24garrena, 45 urtetan ibilbide luzea, 1980tik egindakoa. Bai, ibilbide luzea, baina helburuak berak dira, ezta? Euskararen sustapenean eragiten dihardugu, eta aldi berean AEKak bere egunerokotasuneko lana aurrera eramateko diru bilketa beharrezkoa du. Orduan, martxoaren 19an abiatuko da 24garren korrika, eta horretan lanean buru belarri momentu honetan. Zeintzu dira 45 urte hauetako ibilbidean aipatuko zentuzken mugarrietako batzuk? Asko, ez da. Nik uste dut, hasierak ez ziren errezak izan, baina lortu da modu batera edo bestera garaietara egokitzen jakitea, ez? Eta horrek eragin dau, 2 urterik behin sortzen den olatu erraldoi hori guztiz bizia izan daitela, eta gaur egun euskararen inguruan daukagun ekimenik indartzuena izatea, eta nazio maila erakusten dagoena, ez? Euskararen mugak besterik ez ditu azaleratzen, eta Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu. Izan ere, ibilbide honetan korrika euskaldunon identitatearen parte bihurtu da, zuk aipatzen zenuen bezala korrika dagoenean beti buruan daukagula, baina nik esango nuke agian euskalduno korrikaren parte sentitzen gehala eta alderantziz ere, eta halako atxikimendua lortu izana, imaginatzen zuentzako harro egoteko zerbait izango dela? Bai, gu antolatzaile gara, baina korrika herriarena da, eta hori argi dago, ez? Parte hartzen dauen jenteak horrela sentitzen dago eta uste dugu beharrezkoa dela. Harro egindakoaz bai, beti gustuko dugu hobetzea, ez? Eta, handik eta hemendik aurrera egiten saiatzen gara eta hori lehen esandako garaietara egokitzearen garrantzia. Aipatu dezu pixka bat, baina nola doa 24garren edizio horren prestaketa eta antolakuntza esan dezun buru belarri zabiltzatela, ez dakit aurreratu dezagukezun detaileren bat, zerbait, datorren urteko ari buruz?
Bueno, hori ere bada korrikak daukan xarmatako bat, ez da? Azkenengo unera arte ez ditugula kontutxoak argitaratzen. Azaroaren erdialdera aurkeztuko dugu edizio berria, orduan momentu horretan jakingo da nondik abiatuko den 24. Korrikaren jarraitzaile izan da, jakin leike Bilbon bukatzea dagokigula. Orduan hori bai aurre ikusten da. Eta, ibilbidearen lanketan buru belarri, eta kanpainaren mesua eta leloa izango direnak ere aukeratuta. Eta etorkizunari begira nola irudikatzen duzu korrika? Nik uste dut, 25. ere zenbaki borobila izan da, edizio berezia izango dela, baina lehenengo 24. egin daigun, eta erronka ere badugu bagarelako eredu beste hizkuntza gutxiagotu askorentzat, ezta? Hemen gertuen Frantziar estatuan baditugu Bretainiar eta Oksitandarrak, beraiekin harreman estua eta korrikak aizpak ditu munduan zehar. Eta haiek guri begira sortzen dute beraien egitasmoa. Orduan, erronkatxo hori ere sare bat bihurtu eta hizkuntza gutxiagotuak batuta hegemonikoen aurrean nola jokatu. Gaurkoan hementxe utziko dugu elkarrizketa, Ane Elordi, Ander Iriarte, mila esker Hamaikara etortzeagatik. Zuei. Gaurko albistegi dagokionez, 33 urteko gizon batek barabil bat galdu du Errekalden ertzaintzak foan jaurtigailu bat jaurti ostean, Etxarri gaztetxea ustearen aurkako protestan kolpatu zuten gizona. Gizon batek barabil bat galdu du ertzaintzak Errekalden jaurtitako foan bala baten eraginez. Gedar.eu sedabideak ezagutarazi duenez, zauritua 33 urteko gizona Irala auzoko bizilaguna da. Ertzain batek 20 metroko distantziatik egin zion tiro eta kolpearen ondorioz premiazko ebakuntza egin behar izan zioten Basurtuko ospitalean. EITBek jasotako adierazpenetan zaurituak azaldu du ertzainek aurrez aurre egin ziotela tiro barrabilitara zuzenduta. Gaineratu du ez zuela istiluetan parte hartu eta tiroa nahita egin ziotela asmo txarrez. Zaurituak adierazi du ospitaletik irten eta mediku txostenak eskuratu ostean salaketa jartzeko asmoa duela. Etxarri gaztetxearen ustearen aurrean manifestazioa egin zuten 100 lagunek ostegun iluntzean. Protesta arratsaldeko 8:30 abiatu zen Errekaldeko osasun zentrotik eta 9 aldera istiluak piztu ziren eta haietan ertzaintzak manifestarien aurka egin zuen. Iralako bizilaguna ez da zauritu bakarra, Gedar.eusek irudien laguntzaz sare sozialetan jakinarazi duenez. Gainera gutxienez 4 lagun atxilotu zituzten. Hedabide horren arabera, atxilotuetako batek salatu du polizia furgonetan jipoitu zutela. Bilboko Bilduk neurrigabetzat jo du Etxarri gaztetxearen aurkako polizia jokabidea eta gaitzetsi du gaztetxea hustu izana, 2014az geroztik modu autogestionatuan aisialdi eredu alternatibo bat garatzen ari diren gaztei alternatibarik eskaini gabe. Koalizio sobiranistaren arabera, ustea ez litzateke inondik inora egoera hau kudeatzeko modua izan behar. Bestalde ostiral arratsaldean 100 pertsonek manifestazioa egin zuten gertatutakoa salatzeko. Pilotakaden ildotik jarraituz badira aipatzeko bi albiste. Gaur apirilak 7 deklaratuko du 2024ko martxoan ertzaintzak Errealaren partidan zauritutako emakumeak. Ertzain batek jaurtitako foan bala batek larri zauritu zuela, salatu ostean epaiaren aurrean izango da. Era berean aipatzekoa da 13 urte igaro direla Inigo Kabakak hil zutela. 2012ko apirilaren 5ean ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota batek larriki zauritu zuen Inigo Kabakak 28 urteko basauriarra. Pilotakadaren ondorioz hil egin zen gaztea. Euskal Herrian euskarazek deituta manifestazio nazionala egin dute igandean, Baiona justizia euskararentzat eta euskara justiziarentzat aldarrikatzeko 1500 herritaren guru batu dira bertan. Euskal Herrian euskarazek deituta manifestazio nazionala egin dute igandean Baionan justizia euskararentzat eta euskara justiziarentzat aldarrikatzeko. Apirilaren 11an, Gorka Torre eta Intza Gurrutzaga Euskal Herrian euskarazeko kideak epaituko dituzte, abenduaren 3an egindako desobedientzia ekintzagatik. Euskararen nazioarteko egunean, Baionako epaitegiko horman justizia euskararentzat idaztagatik izango dira epaituak.
Ekintza hori euskaldunok bizi dugun zapalkuntza eta injustizia salatzeko egin zuten. Epaitegietako oldarraldiari ekintza zuzenez erantzuteko eta euskararen errepublika aldarrikatzeko. Euskara egoera kezkagarrian dagoela ohartarazteko ekintza ere izan zen, eta gaineratu dute horren adierazle dela adibidez, euskaraz ikasten duten ikaslei azterketak euskaraz pasatzea debekatzen dietela. Behin baino gehiagotan, auzitegian euskaraz deklaratza debekatu dietela, edota euskarak ez duela lege egokirik euskararen herri osoan. Apirilaren 11an ordubietan izango da epaiketa, eta ordu laurden arinago, ordubiak laurden gutxietarako, Baionako epaitegiaren aurrean elkarretaratzera deitu dituzte herritarrak. Herri hontan justiziak ezin du erdarazi izan. Desobeditu dezagun bizitza bat bete trabaz, bizi ahal izan gaitezen Euskal Herrian euskaraz. Ezadakizu euskararen euskaldun egiten gaituena. Euskara justiziaren aldeko hizkuntza izan dadila. Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dugulako eta justizia nahi dugulako, justizia euskararentzat eta euskara justiziarentzat. Gore Euskal Herri euskalduna! Gore Euskal Herria askatuta! Hasi dira sindikatuak maiatzaren lehenerako prestatzen, elak gutxieneko soldata propioaren aldeko bandera astinduko duela jakinarazi du gaurkoan. Irune, konteguzu gehiago. Ela sindikatuak Iruñean manifestazioa deitu du maiatzaren lehenean gutxieneko soldata propioa eta erorien monumentua eraisteko eskatzeko. Manifestazioa 11:30 abiatuko da Iruñeko Askatasun plazatik eta udaletxean amaituko da. Maiatzaren lehenean, elak manifestazioa eginen du Iruñan eta Bilbon gutxieneko soldata hemen erabaki lelopean. Iruñari dagokionez, Nafarroarako gutxieneko soldata propio eskatu eta erorien monumentua eraisteko exigituko dute. Manifestazioa 11:30 abiatuko da Askatasunaren plazatik, erorien monumentuaren aurrean eginen den ekitaldi berezi batekin. Imanol Pascual elako Nafarroko koordinatzaileak nabarmendu du 1.785 euroko gutxieneko soldata funtseskoa dela aberastasuna ekitatez banatzeko. Gure proposamenaren aurrean, hau da, Nafarroan gutxieneko soldata sartzearen proposamenaren aurrean jaso dugun erantzuna ezezko erantzuna izan da, eta horretarako lerrokatu dira bai Nafarroako patronala, bai Nafarroako gobernua, eta baita ere UGT eta komisiones sindikatuek. Espero genezaken Nafarroako patronalak gure proposamenaren aurka egotea, azken finean patronalak dirua irabazten du soldata basuak ordainduz, baina guztiz ulertezinari egiten zaigu UGT eta komisionesen ezezko erantzuna, are gehiago jakinda Euskal Autonomia Erkidegoan bi sindikatu hauek proposamenarekin bat datorrela. Bestalde, elako Leire Gallegok kritikatu du Europar Batasunak eta NATOk bultzatutako militarismoa gero eta handiagoa dela. Elak mugimendu antimilitaristarekin batera, behin baino gehiagotan eskatu du bardeetan suarekin egindako maniobrak amaitzea, eta orain, are irmoagoki eskatzen dugu hori bardeetako batzarra eta Defentsa Ministerioaren arteko akordioa bukatuko delako 2028an. Beraz, sindikatuak manifestazioan parte hartzeko deia egin du, eskubide sozialak, bakea eta memoria historikoa defendatzeko, bereziki militarizazioaren eta ultraeskuinaren gorakadaren aurka. Hilabete luzez Guardian enpresa ezisteko ahaleginetan ibili ostean, beharginek iragarri dute ez dutela borrokarekin jarraituko, ondorioz gaur bertan hasi dira kaleratzeak. Hainbat hilabete zitziera saiesteko ahaleginak egin ondoren, Laudioko Guardian enpresak apirilaren amaieran itziko ditu ateak. Langileek hala eskatuta enpresak egindako azken eskaintza bozketara eramatea adostu zuten, eta langile gehienek enpresaren kaleratze baldintzak onartu dituzte.
67 langilek eman diote baiezkoa eta 75 ezezkoa. Bulegoetako langile eta erdimailako arduradun gehienek ere enpresaren baldintzen alde egin dute. 171 langileak kalean geldituko dira. Enpresak 45 eguneko kalte ordaina ordainduko du lan egindako urte bakoitzeko. Hala ere 720 eguneko muga dago, eta horrek esan nahi du 22 urtetik gorako antzinatasuna duten langileek ez dutela jasoko legokiekeen guztizkoa. Enpresa batzordeak adierazi duenez, langile horiek dirua galduko dute, gehieneko hori gainditzen duen zatia kobratzerik ez dutelako. Labek salatu du guardiani oso merke atera zaiola enpresa ixtea. Guretzat argi dago enpresaren garaipen izugarri bat dela. Azkenean oso merke atera zaio 171 kaleratze hauek. Eta badoaz, hemen enplegu suntxiketa izugarri bat egin ondoren, guretzat izan da kriston porrota. Eta hemen aurrerantzean ez badugu burrukan jarraitzen egoera guzti hau areagotuko da eta txarrera joango da bai hemen eskualde honetan eta bai beste eskualde askotan. Apirilaren 8an bilduko da langileen batzordea enpresarekin akordioa sinatzeko. Sindikatuek epaitegira joateko konpromisoa hartuko dute eta enpresak indemnizazioak onartutako baldintzetan ordaintzekoa. Lantegiak langile gutxi izango ditu apirilaren amaierara arte eta orduan enpresa behin betiko itxiko da. Martxoaren 26tik greban daude Gasteizko udalarentzat lan egiten duten lorazainak lan hitzarmen propioa lortzeko helburuarekin, 2 aste igaro eta gero eta enpresaren erantzunik jaso gabe jarraitzen dutenez protestak gogortuko dituztela adierazi dute. Gasteizko udalarentzat lan egiten duten lorezainak greba mugagabea hasi zuten martxoaren 26an. Zehazki, Enbiser enpresako 85 langile zeuden grebara deituta. Enbiser enpresa Gasteizko udalaren kontrata da, eta sindikatuek azaldutakoaren arabera, lan baldintza erabat prekarioak, lanaldi amaigabeak eta gutxieneko soldata kobratzea izan dira grebara jotzeko arrazoi nagusiak. Izan ere, salatu dute udal langileek urtean 10.000 euro kobratzen dituztela 100 ordu baino gehiago lan eginda. Gu 2 aste daramagu greban, hori da gure egoera momentu honetan, enpresaren aldetik ez dago negoziazio biderik oraindik, gu itxaroten gaude hori erantzun bat enpresaren aldetik, eta baina momentuz ez dakigu ezer, aste bat darama enpresa itxita, erantzun bat nahi dugu beraien aldetik, enpresaren aldetik, eta itxaroten gaude. Enpresa batzordea, ELA, ESK eta LABek osatuta izan da greba deialdia egin duena, lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat lortzeko. Borroka hori azken hilabeteetan hasi zuen langileen batzarraren babesarekin. Hala ere, ELAk adierazi duenez, duela astebete zuzendaritzarekin ordubete eskaseko bilera izan zuten. Bertan, greba erretiratzeko eskaera jaso zuten, bilera egutegi bat adostearen truke, baina mahai gainean lan baldintzak hobetuko zituen edukirik ez zuten jarri. Gauzak horrela, langile greba mugagabeari ekin zioten, eta honen jarraipena 80%koa izaten ari dela ohartarazi dute sindikatuek. Greba hasi zutenetik hona, langileek elkarretaratzeak eta bestelako ekintzak egin dituzte haien borroka zein den ikusarazteko. Hoietan, gobernuaren eta Beatriz Artolazabalen gelditasuna salatu dute. Izan ere, Artolazabalek konpromisoa hartu baitzuen Enbiser kontrataren eta espazio publikoko batzordeko plantillaren artean bitartekari lanak egiteko. Era berean, greba hasi zenetik 2 aste igaro eta gero langileek protestak gogortzeko erabakia hartu dute. Horrela, datozen asteetan ekintza berriak planteatuko dituztela iragarri dute. Lan baldintza duinak bermatuko dituen hitzarmen propioa lortu arte borrokan jarraituko dutela argi utzi dute. Satiro abeslariak galderatu berri duen abestiarekin agurtuko gara gaurkoan. Ongi izan eta bihar arte. Pistola baten aurrean danok berdinak gara, berotzena zentzuten influencer baten egarra, erretzen nuen belarra, orain aldi zure barra aldunaz. Deitu 080 satiro barriro, begira neurea desberdina, hemen otoitzen duguna maesta Virginia. Hau da jota fuego letrak egiteko grina, zure letra utxa dirudiete beko parrilla. PNV-ero Cayetano pilla, youtubero naziak uneta baten hilak, mutilak, behin torturatzeko jarri zidaten deitat, gaur aldiz jarri aldi da zu behin jart.
Garaipenaren arira musikan egia, gaur egungo zenan garaiea marketina, baina utzi betiko mierda hori tira, guazarira, potxa honetan dago merkantzia. Inorez da mugitzen danak lotan, euskal hizkuntza barriro kolokan, oiogin beharrean gaude txioka, faltan botako dugu kalebo. Hau da nire koplatzera noa mikroa, fasismoa beti egondaz esan dala ziklikoa, baina dena pikutara bidali baino lehenago lagun. Lasai, dantza dezagun. Dantza dezagun. Dantza dezagun. Dantza dezagun.